Egunon guztioi eta ezer baino lehenago eskerrak eman nahi dizkiot Maiteri berak ordezkatzen duen Getxoko berritzegunea gonbite hau luzatzeagatik. Beste behin ere bildu gera Getxo lingue jardunaldietan, bertan irakasleok hausnartu eta eztabaidatu egiten dugu irakasle lanekin loturik dauden gaien inguruan. Azken urteotan gai ezberdinak izan edo tratatu dituzu hemen, hala nola hizkuntza trataera bateratua, ebaluazioa ingurua eleanitzetan eta portfolio europarra, aurtengo jardunaldietako gaia berriz literatur hezkuntza izango dugu. Aurtengoa Getxolingue jardunaldiaren 7. ikasturtea da, eta etapa garrantzitsu bat ixten duena, hain zuzen, berritzegunen lehen 6 urteko epea ixten duena. Ikastetxe guztietan, lehen eta bigarren hezkuntzan lantzen den gaia izanik, gogoeta gai bihurtu nahi dugu, eta horretarako aditu jendea bildu eta irakasleen parte hartzea bultzatu nahi da. Jardunaldiak honako helburu hauek ditu: literatur hezkuntza lantzea, 21. mendeko baliabideak kontutan hartuz, alegia teknologia berriak. Bestetik, etapa guztietako irakaslei literatur arloko aholkularitza ematea, 3. ikastetxean irakurketa bultzatzea, bai ikasgelan, bai liburutegian, 4. ikasgeletan literatura lantzeko modu berriak ezagutzea, hala nola webkesta, bloga, eta abar. 5. ikastetxetako esperientziak ezagutaraztea, eta 6. jardunaldiak gogoeta egiteko balio izatea, literatur hezkuntzaren inguruan. Literatur gaien harira, hauxe dio Marina Maioralek bere azken liburuan. Bizitzaren eta idazketaren arteko harremana zaila da, eta batzuetan misteriotsua eta kezkagarria. Baieztapen hori literaturarekin ditugun harremanetan ere gauzatzen da. Literatura misteriotsua da, nola edo hala irakurzaleak bereganatzen dituelako, eta aldi berean kezkagarria, harrekin ditugun harremanek barrutik aldaratzen gaituztelako. Zenbait geletan literatur hezkuntza historian izan diren obra literarioak ikastera mugatu izan da. Eta ondorioz, kontzeptuak eta literatur gertaerak soilik ikasi egin dira. Literatur talde testu klasikoen pasarteak eta aldez aurretik zehaztutako testu iruzkinak alegia. Esandakoaren harira, duela urte batzuk, Italo Calvinok hauxe zioen: eskolak eta unibertsitateak hauxe jakinarazi beharko ligukete. Jatorrizko liburu baten gainean ari den beste edozein liburuk ez du hark adierazi ez duenik adieraziko. Alabaina, ahaleginak egiten dira kontrakoa sinestarazteko. Bestalde, literatur hezkuntzaren historia laburra egitekotan hauxe gogoratu beharko genduke. 60ko hamarkadan testu iruzkinak erruz egiten ziren 2. hezkuntzako ikasgeletan. Uste baizen, ikasleek literatur testuak zientifikoki aztertuta bakarrik lortu ahal izango zutela testuak irakurtzeko eta interpretatzeko gaitasuna. 80ko hamarkadan berriz, literatur testua komunikatzeko modu berezitzat hartzen zen. Bakoitzak bere esperientziari zentzua emateko, identitate banakakoaz naiz kolektiboaz galdetzeko edo lengoaia era sortzaileagoan erabiltzeko. Horren eraginez, azken urteotan eskolan eskaintzen den literatur hezkuntzak ikasleak irakurzaletzea du helburu. Hori gauzatu ahal izateko, testuak aukeratzeko orduan, irizpideak ezarri behar dira, eta umetatik literatur testuez gozatzeko ahalegina egin, gogoetaren bidez,
ikasleak literaturara gogotsu hurbil daitezen. Teresa Kolomerren hitzetan, Europar markoak gaitasunetan gaur zer ezartzen duen kontuan hartuta, literatur hezkuntzak honako ikasleei egon behar luke zuzendua. Literatur testuekin zer egin ikasteko eta egituraz jabetuta testuak zer adierazi nahi dien ulertzeko irakurtzen dutenei. Gainera, irakurtzearen plazerra eta irakurritakoa ulertzeko gaitasuna kontuan hartzearekin batera, literatur hezkuntzak bultzatu egin behar ditu nerabeak eta gazteak hainbat hizkuntzatan idatzitako literatur testuak irakurtzera. Baita literatur tradizioko hizkuntz egiturekin eta moldeekin jolas egin eta testu berriak sortzera ere. Horrela alegia, idazkera sortzaile horretatik abiatuta, berez ateratzen baita literatur hezkuntzarako proposamen berriak. Literatur gaitasuna lortzeko prozesua luzea da. Irakurzaletasuna bultzatzea, literatur testu mota ezberdinak ulertzea eta gozatzea, literaturaren historiako idazle eta lanik esanguratsuenak ezagutzea eta abar. Eta horretarako alde asko hartu behar dira kontuan, esaterako ezagutza, morala, estetika, linguistika eta kultura. Esan berri ditudan hitz hoiek beroiek erabiliko dituzte behin baino gehiagotan aurtengo getxolingue jardunaldiko hizlariek. Baita eguneroko lanean aurrera egiteko behar dugun ikertze eta hausnartze lanerako ekinean laguntzen diguten beste idazle batzuk ere. Hona bukatzeko, Luis García Monteroren hitz esanguratsuak. Ez errezta literatura bezain baliagarri, izaki askeak izaten laguntzen baitigu. Literaturak erakusten baitigu dena sor daitekela eta dena ezereztu. Hitzak, egutegiko egunak bezala, bata bestearen atzean kokatzen direla. Azken finean, fikzioan bizi garela, eraikitako errealitatean, poema xumeen edo kontakizun handien antzera. Eta errealitate hori nahi bezala molda dezakegula, horri bat irekita edo itxita, lehendik onartutako egien aurrean makurtu gabe. Zeren ez errezpaita lehenagotik, utxa baizik, eta dena hasten baitira estiletea, luma, boliluma, idazmakina, edo ordenagailuaren letrak larruaren edo paperaren gainean pausatu eta errealitatea eratzen hasten direnean. Eskerrik asko.